Gaur, Zientziaz bizi programa galdera bitzi batekin hasiko dugu. Patata batekin elektrizitatea sor daiteke? Galdera hau erantzuteko, Lynn, Aneta eta Jennifer zientzialariak ekarri ditugu. Bai, naiz eta arraro iruditu, patata batekin edo limoi batekin elektrizitatea sor daiteke esperimentu simple baten bidez. Horrek gauza interesgarri bat erakusten digu. Hain zuzen, elektrizitatea beti ez dela zentrala handi batetik etortzen baizik eta reakzio kimiko simple baten bidez ere sor daitekeela. Hala ere, hori ulertu ahal izateko, lehenik eta behin pilen funtzionamendua apur bat ulertzeko ahalegina egin behar dugu. Pila bat energia kimikoa energia elektriko bihurtzen duen gailua da. Hau da, barruan gertatzen diren erreakzio kimikoi esker elektrizitatea sortzen du eta gero elektrizitate hori gailu desberdinetan erabil daiteke. Pila baten barruan bi pieza metaliko daude, elektrodoak deitzen direnak. Bi elektrodo horiek anodoa eta katodoa dira. Bi elektrodoen artean erreakzio kimiko bat gertatzen da eta hori esker elektroia mugitzen dira. Elektroien mugimendu hori da korronte elektrikoa. Orain, pila baten atalak eta pila motak azalduko ditugu. Lehenengo, pilen atal nagusiak ikusiko ditugu. Pila batek hainbat zati ditu. Alde batetik anodoa dago, eta bestetik katodoa. Anodotik elektroiak ateratzen dira katodoraino iristeko. Elektroiak ematen dituena anodoa da, beraz, bertan oksidazioa gertatuko da. Katodoak, esan bezala, elektroiak hartu egiten ditu, eta beraz, bertan erredukzioa gertatuko da. Bi zati horien artean elektrolitoa dago. Elektrolitoa likido edo substantzia bat da, eta erreakzio kimikoa gertatzea ahalbidetzen du. Gainera, pila batek kanpoko zirkuitoa behar du, adibidez, kable edo gailu bat elektroiak mugitu ahal izateko. Horrela sortzen da korronte elektrikoa. Orain pila motak azalduko ditugu. Bi mota nagusi daude, pila primarioak eta pila sekundarioak. Pila primarioak erabilera bakarreko pilak dira. Hau da, behin energia guztia gastatzen denean, ezin dira berriro kargatu eta normalean bota egin behar dira. Adibide modura har daitezke telebistako mandotan edo jostailu batzuetan erabiltzen diren pilak. Bestalde, pila sekundarioak berriz kargatu daitezkeen pilak dira. Hau da, energia agortzen denean berriro kargatu eta berriz ere erabili daitezke. Horregaitik, askotan gailu elektronikoetan erabiltzen dira. Adibidez, mugikorretan, ordenagailu eramangarrietan edo auto elektrikoetan erabiltzen diren bateriak pila sekundarioak dira. Esperimentu honetan ikusiko dugu nola sor daitekeen elektrizitatea material oso simpleekin. Gainera, horrela errazago ulertuko dugu zer den pila bat eta zer diren katodoa eta anodoa. Hasieran azaldu den bezala, pila bat energia kimikoa, energia elektrikoa sortzen duen gailua da. Hau da, barruan gertatzen diren erreakzio kimikoengatik elektrizitatea sortzen du. Behin teoria barneratuta, esperimentuan zer gertatzen den ikusiko dugu. Lehenik eta behin, 3 patata, zinkezko 3 hiltze, kobrezko txanpon batzuk, kable elektriko batzuk eta LED bat eskuratu behar dira. Ondoren, patata bakoitzean 2 metal desberdin sartu behar dira. Alde batean, zinkezko hiltzea, eta beste aldean, kobrezko txanpona. Garrantzitsua da 2 metalak patatan sartuta egotea, baina elkar ikutu gabe. Bestela, zirkuitoak ez du ondo funtzionatuko. Hurrengo pausoan patatak serian konektatu behar dira. Horretarako, lehenengo patatako kobrea bigarren patatako zinkarekin konektatzen da kable baten bidez. Ondoren, bigarren patatako kobrea hirugarren patatako zinkarekin konektatzen da. Horrela, pataten artean zirkuito elektriko bat osatu arte, tentsioa handituz. Azkenik, geratzen diren bi muturrak ledarekin konektatzen dira. Lehenengo patatako zinka ledaren hanka batean eta hirugarren patatako kobrea ledaren beste hankan. Zirkuitua ondo konektatuta badago, patatek sortutako energia kimikoa energia elektriko bihurtuko da eta leda piztu egingo da. Ondorioz, esperimentu horrek pila baten funtzionamendua erakusten digu. Eta, hain zuzen ere, hala funtzionatzen dute gure egunerokotasuneko gainotzeko pilek ere, adibidez, mugikorretan, mandoetan edo jostailu askotan erabiltzen ditugun pilek. Eskerrik asko Lynn, Aneta eta Jennifer hemen egotagatik. Eskerrik asko zuei ere. Hurrengo asteazkeneko programan ikusiko dugu elkar. Agur!